Eskerreko hanka aurrea. Eskuinekoa eskerrekoaren parera. Eskerrekoarekin eskuina ikutu. Eskuinekoa atzera eraman, eskerrekoa atzera eraman, eskuinekoaren ondora. Dantza polita da. Polita eta irautzailea, bai. Bani joa, a ber, Oso zaila da, Ea, berriro hasiko naiz. Kaixo lagunak, eguerdion eta Marina Landa, ongi etorri. Eskerrik asko, Joseba, kaixo. Eskerrik asko zuri etortzeatik, hemen hainitzan hemen pasuak idatzita eta dantzaitia zaila da, ezta? Egila esan, mesedez. Bueno, pixatzaia bai, baina... Ondoitia. Ondoitea? Zer da ondoitea? Boi beste gako bat izango zen, bai. Bueno, eta dantza irautzailea alda. Ba, nik uste dut, baiet, ez azkenean gorputza askatzea, ondo pasatzea, espazioa gure ganatzea hori iraultzaia kontsideratu daiteke. Ongi, bueno, vale. Teoria ikasten nahi naiz, gero praktikan jarri behar dut, hori beste gako badala, Bueno, Marina Landa, Aria taldetik handator, ezta? Bai. Egon zinan, lehendabiziko diskakin. Bai, duela 2 urte. Eta, bigarren atea dala betik anordun, ezta? Bai, atera berri eta hemen zurekin kozinatzen aritzeko prest. Bikain, irrikitan gaude, gaina gitarra eta guzti etorri zea, hoi asko gustatzen zaigu guri hemen, eta ingo deuna da arroza bat, atakin, ontxo perretxiko eta gauzatuk bai botako izkio, eta aldi berian, irrikitan gaude, zure kantu berriak entzuteko, ezta? Primeran, bai, nigo gozurekin aritzeko hemen, osea. Eskerrik asko Marina, eta mi esker zuire, bai. Guantxe gaude hemen, sukaldian eta kantuan. Bueno, lagunak eta Marina, garatuko izuet pausuz pausu, nundi nue biliko gehan arroza biteko garaian, bale? Bueno, hemen dakau, ata konfitatua. Zer dan ata konfitatua, bakizu zer dan ez da? Bai. Nola iten duen? Behai egiten duena da, betu, ata konfita gaina olako xamurra da eta olako goxua da, zeatikan atak koipe asko ukitzeu, koipe hori dena urtutzen due, eta egiten duena da, iztarrak, koipe horren barruan goxatu. Zu basuan, konfitatu lasai-lasai, eta galditzea xamurra, eta kiston zaporekin. Eta honekin ingo deuna da, azaletikan, emango jau sartai batian eurra pixkat, berotukoa, horko zukuak eta koipiak ere bai aterako deu, baina gero ingo deuna da, aragi horren mamila atea. Eta mami hori erabiliko deu, arrozantzako. Baina koipetxo hori dakaun leku hortan, ingo deuna da, mollejatxo hauek bota. Molleja gre bai, sukaldauta etortzen dira, Baina ingo deuna da, moztu, txiki, salteatu txiki bat eman, tipulina ere bai txikituta bota, bertara botako deu, oidena goxatzen jarriko deu, eta bertan ebai, ingo deuna da, bota perretxikoak, hemen trompeta dazkaula, dakau ontsuak, ingo deu lauki txikitan, bertara bota goxatu, eta hoi gutxi balitz, aberazten jarraituko deu. Tomatia botako deu raiauta bertara, murrizten utziko deu, gero tomate prejitua botako deu bertara, eta tomate lehorra ere bai. Pixka goxatuko deu, eta hor arroza botako deu, lau huelta eman, eta bukaeran inbiar dana da, bota piperrautza. Osea, piperrautza lehenu botatzen badeu, gero erretzia daka, eta gero zapore txarrak ematitu. Bukaeran botatzen deu piperrautza, lau huelta eman, soja pixkat, eta salda. Eta ea goxatzen uzten deu. Behin goxatuta da honian, ingo deuna da, perexil olioa prestatu o perexila pikatuta, gainetik botat kolore pixkat emateko, eta bukatzeko ontxo txapela bat utziko dugu hemen gordinikan, eta ontxo txapela fin-fina moztuko dugu, karpatxo bat bezala, eta gainetikan jarriko jo arrozai. Ados? Ondo, primeran. Venga, balanian jarri berga. Ni jungo naizena da, ate iztarra hauek zutatik pasatzen, gero hau txikitzen, behitu, tomatia alde zurraiatzen jun. Hori jaurre hauta usten dugu horrela. Behitu, tomatia raiatzeko, erabiliko zu, hause, bale? Bale. Ertaina dana. Eta ingo zuna da, labanakin ebaki,
erditikan, eta gero junbertzea, bihatzekin kontu zibiliz, hau moztuiteu. Hala, harrapautakua, beste erdian, azala kanpoka ustezu, hola jutezu, eta azalakin gelditu arte, mamidan ateako jo, bale? Venga, hau zure kontu, eta esan dakoa, ni sartaia hundi jateakoet, eta ia goxatzen jugu naiz. Bale, hemen txingo dugu arroza gaina, sartaia hundi baten. Bakizue, paella balin bakazue, hobeto, kazuela balin bakazue, ondo. Ta sartaian, bai. Dana balekoa, importantiak da generua eta denboa honak eman. Musikan bai, ez da? Bai. Tempoa batez ere. Denboa, hoi da. Bueno, hau esan da, mingaina ematen jarri berria, bale? Oso, no. Bueno, nemen ibilibea dantza, iraultza, dantza, baki zure abestia, dantzaren iraultza ditzen da, ez da? Bai. Eta ritmo daka, barruaino sartean horietakoa, Bai, posten naiz hori entzuteaz. Hori, bai, gu bai poste gala entzutian. Bueno, ingo deuna da bideoklipa ikusi, eta segituan gaude bueltan. Dantzan jarri nahi dut nire giarindar, izar oro kolorezko neoien artean disfrutatu. Dantzan irarantza, hiltzatuena dena, iraultzeko goitik bera, eskuinetik ezkerrera bizi nahi dut. Iraultzan ezin bada, askea astindu atxa, ez da nirea, ez da nirea, ez da. Kale hontan ezin badut, beraino mugitu popa, goazen karetira batez beste donora. Ai, ama, Marina, abesti ona. Eta ez zu koreografia ikasi, ara, Joseba. Beranduo, bale, idatzita mandere kostatuko zaita, denboa biharko dugu, gaur zukaldatu ingo dugu, eta gero gehokoa. Zer aldarreketu nahi izan dezu honekin, zu beti hor zaude zure kantuak beti dakate zerbait barrutikan, ez da? Bai, beti zerbait dakat, eta jo, kanta honetan bi gauza edo. Bueno, alde batetik dator, zen nik txikitan baleta egiten nuen, eta izan nuen irakaslea nahiko Zer? pertsona gaiztua. Bai, Zela esan, horrela utziko zorrotzak inain itzan burua, ez gaiztua. Ez gaiztua. Katxila, Eta beti zebilen, hor tripa sartu, ipurdia sartu, eta nik beti pentsatzen nuen, dantza etzala niretzako espazioa, edo nire gorputzerako, batzakit, zerbait, ez? Bai, hori sentitu arazizun, gaizto horrek esango genuke, ez da? Bai. Eta urteak pasala, azkenean konturatu nintzen, etzala bakarrik. Hori ez hitzaidala bakarrik niri gertatzen, baizik eta emakume askori gertatu izan zaigula, ez? Sentitzea, lotxa, beldurra, bestek gure gorputzarekiko daukaten begirada hori, ez? Eta zerbait kolektiboa zela, ez bakarrik pertsonala. Eta orduan, hori, gehi, dago esaldi ospetsu bat, berez esaten dute Emma Goldman anarkistak esan zuela, baina ez dago argi, eta da, ezin badet dantza egin, ez da nire iraultza. Ez? Eta horrek nolabait, lotura daka ere emakumeen parte hartze politiko edo kulturalarekin. Eta bi arlo horietatik dator kanta, eta hori aldarrikatu nahi izan dut, emakume guztiok edozein munduko edozein txokotan, edozein dantza edo musika estilotan, dantzatzeko... Aurre aldalain eta goxatu eta zure erain esan dezun bezala, ez da? Aske dantzatu, bakoitzak daukan ezagutzarekin nahi duen bezala, lotxarik gabe eta beldurrik gabe, eta hori da kantaren ideia. Eta gaina lotxarik gabe eta gorputzak eskatzea eta esan dezuna goxatzen horbea, ez da? Azkenian, kanpokok zepertzatzen duten da zea idian goxatzen, holtza baten gainean balin basaude, behintzako dantzain da goxatu erazten, igual kritikatu alko zuten, komila tarten. Baina zutako aibazea dantzan, ez da? Hori da, ez, pixkat pentsatzeari ustea, besteek ze ari dien gutaz esaten edo gutaz pentsatzen eta... Hoi, zenbat da hon, bizitzan da zenbat egon dan, da ze hori gainetik kendu inbiar dugu, ez da? Nire pentsate danian, gaina, Bai. Baina askotan, hau olaitet, zesango guen, hau beste hau, haber zesango dien. Hau ni hol nekin enuan ere herrira, jope, ez da? Ez gara, aske, ez da? Ez, eta, hortik dator ideia, eta bideoklipean ere
hainbat emakumeren parte hartzea bilatu genuen, hain justu horretarako. Adin ezberdineko emakumeak, gorputz ezberdinak, eta denak elkarrekin gozatzen aizpatasunean, gainera, bideoklipak grabatzea oso polita izan zen, nire agaduk zuzendu zuen, eta Errenteriko Herri Arte Eskolan grabatu genuen, eta egia esan, goiz oso polita izan zen, oso ondo pasa genuen, eta nire ustez, edo espero dut behintzat, bideoklipak hori ere transmititzen duela, eta... Bikain. Eta adibidez, hor, bideoklipak letra bajartzen duzunean, Marina, oso erresa da jendiai mesua garbi eta argi iristia? O askotan entzuten deu eta bakoitzak gure pelikula egiten deu? Ez dala txarra igual, baina... Segun. Neri kanta batzuetan bai gustatzen zait argi eta garbi esatea, nundik jaio den kanta ez, eta honek azkenean baduka nire ustez mezu politikoa, baina gal egongo da norbait beste hildo baterik harrapatu duena edo... Bai, eta ez da txarra ere, azkenean nire ustez abesti bat publiko egiten denetik, ja ez da bakarrik zurea, ez da bakarrik sortzailearena, denona da pixkat, ez, entzuten duten guztiena da, eta niretzako polita da ere. Bakoitzak bere esanaia hartzea, eta... Eta segun ze bizipen eukitu zuzure bizitan, oso diztioan, igual alde bateak jutezea o bestea jutezea, ez da? Bai, guztiz. Bere gauza polita, horrek bai, ez da? Bai, niretzat bai. Gero egia da, horrek ere karrezakela batzuetan kanta batzuk gaizki ulertzea edo gaizki interpretatzea, ez? Eta, batzuetan kontu zibili beharra dago. Hori da. Baina, orokorrean... Eta diska berria, aurrera begira, hor ikusten azu altzea argazkikoa bata bestie behira da ona. Porque aurreko diskan zua teatze zinean pasian, lore batzukin ez bana izanazten. Itxasoan, vale. Pixkat estetikarekin hautsi nahi izan dugu, disko honetan aldaketak datoz, disko hau ekoiztu dugu, azteko taldekideok sortu dugu, ez? Lehenengo diskoan taldekide guztiek ez dutelako parte hartu diskoaren sorreran, ze diskoa eta taldea batera sortu ziren, eta honetan orduan, musikari gehiago daude, ekoizpen aldetik ere Uriol Floresekin egin dugu, eta, beste norabide bat aurkitzen lagundu digu, eta nik uste nabaritzen dela, kanten estiloan, soinuan, ritmoetan, instrumentuen nahasketa horretan, nahasketa eta masterizazioa bainatik gera bidek egin du, eta bai, kantek beste rollo bat dakate, eta orduan, estetik aldetik ere saiatu gara pixkat aldentzen itxaso eta natura kutsu horretatik. Eta zenbat abesti daude bertan? 6 kanta daude. 6 kanta, bale. Bai, ez da oso disko luzea. Batzuk ez dut buen EP. Noiz da EP eta noiz da diska, zenbat bestetik aurrera pasatzen? Nik egia esan ez dakat guztiz argi, batzuetan esaten dutelako... EP batzuk 3, 4 eta hola okitzeitu normalian, ez da? Bai, batzuetan 6 edo 7 ere, baina batzuek esaten dute kontua dela abesti kopurua, beste batzuetan diskoaren iraupena, guk diskoa deitu diogu, baina, norbaitek EPA dela esan nahi baldin badu, niri berdin zait. Ego izatea, irutu zei, hori, normalen izaten da diska baten 8, 9, 10, 14, bai, ez da? Bai, guk badazkagu kanta gehiago, baina gutxinaka iritsiko dira, orain 6 iritsiko dira, ezberdinak dira beraien artean, bai, azkenean dantzaren iraultza, pixkat, pop elektroniko edo elektropop batera hurbiltzen gaitu, nabaritzen da nire ustez aldaketa edo evoluzioa aurreko diskotik ona, Eta Marina, abesti o kantu guztik aldarrikapen badaka, danak badakade mezuen bat? Mezua bai, aldarrikapena, aldarrikapena igual bai, baina ez politikoa. Ez dakit, adibidez, Uara ere joan den urtean aurkeztu genuela, diskoan sartu dugu, eta Uarak hitz egiten du, amaitu den harreman bati buruz. Baina nolabait, aldarrikapena da, nire interpretazioa, Osa, zenik batzuetan ere kantak idazten ditut, eta gero berrinterpretatu egiten den letra hori. Eta nire kanta horren berrinterpretazioa da, Imaginatu gainontzeko nolabait, onartu behar degula, hori harreman hori amaitu dela, polita izan dela, eta egin batean guregan jarraituko duela, baina hori ere... Bosta itezaigu hori batzutan, ez da? Bai. Geokoa izatea, baina momentuan,
erlazioa bukatzen dianean, gogorra izaten da batutan, ez da? Bai. Normalian batentzako bestiantzako baino gehiago. Baita. Baita. Batzuk igual, iepa, aizi hartzeko baino bestia, Bai, horrelakoa bizitza, baina bai, orduan, bueno, aldarrikapena igual da, onartzea, ez? Eta bizitzak aurrera jarraitzen duela, beste kanta batek ere harreman bati buruz hitz egiten du, badaukagu beste kanta bat, tratu txarrak jasaten dituen emakume baten historia kontatzen duena. Orduan, bueno, hor dago, eta niretzat, diskoko kanta guztiak batzen dituen ideia da aurrera begiratzea. Dantzan, lotxak kentzen, gaizki egiten dizun hori alde batera uzten, baina aurrera begiratzea. Eta aurrera egitea, eta... Hori da askotan kosta itezaigu eta bai, ikasin beharko gendun ez da. Gaizki teizuna gainetik entzen, baina batzutan ez dakit. Droga bezala dia gauzak ez da. Bai. Baina... Bueno, hori. Eta kantuan, adibidez, aurrera begira, danak idatzi zenitun, kantu danak martxan zeuden, da gero jarri zenion, dizkai zena, bai, ez da? Bai, baina, azterketa, edo ariketa hori saiatu nintzen egiten. Zein da kanta guztiak batzen dituen aria, ze kantak momentu ezberdinetan sortuak daude. Eta argi ikusi nuen, ez? Gerora, berrinterpretazio hori egiten. Kanta guztiek, bakoitza bere moduan eta bere gaizeatza jorratuta ere, baina hori transmititzen dutela. Aurrera jarraitu behar degula, badaukagula gaitasuna etortzen denari aurre egiteko, gure buruari ere aurre egiteko, parean dakagun horri begietara begiratzeko, eta gustatu zitzaidan ideia, eta hortik datorri zen burua. Onda. Bueno, launak, hementxe bagoaz, Tomatia... Ondo berrinduta, azala fin-finak, ezin hobe. Honeri berotu dugu, zatikan berotzia komeni zitzaigun, guain askatzeko garaian, behitu zazu, errez askatzen da horrela, baina, bueno, guain askatuko ditut, pixkat epeltzia bestela erringo naiz, hemen tipulina eta goxatzen dakau, eta ingo deuna erreportai bat ikustea jungo geha. Bale, Zumaian jo jungo geha, eta Zumaian da amarraz jatetxia, Artadiko auzuan, eta han janari ja erraiteu geha, haber ze prestatu iguen. Badakize oze txingarretan, handana txingarretan iteu geha. Kaixo, ni Ane naiz, Zumaien gaude, Artadi auzuen eta hemen dauko kauta amarratz jatetxe. Amarratz jatetxiek 2008 garren urtin irikizitun atiek, gero temporadatxo bat itxita egon da, eta 2008ko apirilien berriz irikidet. Kontzeptu berri badauke, naiz da lehenoko esentzien parte bat mantentzen, oain eguneko menu batekin juez, eguneko asteko menu batekin, astegea menu batekin asteazkenetan, eta menu igualakin bukatzeu astelenetan. Aste hartia itxita ukitze deu, deskanso ite deu, eta asteazkenin, urrungo asteazkenin berriz beste menu berri batekin astegea. Eta azkenin amarratzen oinarrile da garai bateko andrak sukaldien aurreko mantala ibiltzen garaira itzulera bat iti, ez? Azkenin amarratzek esan nahi du karramarrue, eta izena jarrizikon, pentsatze genulako atzea jun bertzala aurrea jun alizeteko, tornun kontzeptu hori hori mantentzea, ez? Horren protagonista die egurre, iketza, batzako produktukin lana itie, batzan daude fruta arbolak, letxugak, tomatiek garaiko gauzak, bai? Produktu oso xumi ibiltzea, baina elaborazioek dauke importantzi, ez? Garai baten bezala. Ogile etxinitea gunero, orduan itzulera hortan, ez? Atzea huelta hortan bai dauke hasierako amarratzen esentzi hori. Plater bazuk aldauko deu, amarratzeko oso plater tipiko edala esango nuke, eta dauzke produktu oso xumiek, baina oso askortetzen plater bada. Baratzeko berdurakin indako pisto bat, pixketke ititugu berdurak, piztuin aurretik, eta gero garbantzuek ititugu parrilan. Orduan plater osua izango litzeke parmentiak kremoso txiki bat jartzen jau azpilen, gero piztue eta gero garbantzuek gaini. Ingo deuna da lehengo piztuentzako berdurak txikiu, berdura piztu iten jarri aurretik, berdura horiek parrilatik pasauko ditugu, zapore hori hartzeko, eta gero ingo deu pizto tradizional bat, etxinindako tomatiekin, eta ukiko deu, guk eukitze deu beti, zuen gainien bastante denbora. Osea, mengo kokziluek oso luziek dira.
Ni berez naiz filosofian lizentziau eta antropologian lizentziaue. Gero inun berdintasun master bat, eta berdintasun teknikari nintzen, eta, bueno, nire lehenoko bikotiek jatetxe bat, bueno, sukaldari esan, jatetxe bat irikizun, da orduan laganun, nire ibil, bai, oinarteko ikasketak, ordurarteko ikasketak, jatetxe baten larin azteko. Orduan ikusita, jatetxe baten iten nula lana, nintzen gastronomiko master bat itea, Carlos Arguinaron eskola, eta initun praktikak Etxebarrin, Bitxorrekin, Etxebarrin Aspen. Eta da, ofizio zar bat, eta gustatzat lanaiti ofizio baten, osea, bai, ofizio baten. Nei gehiena gustatzat ogile mazietie, ogile amazatzie goizetan entortzen naizen inoten naiz bakarrik, da ogile amazatzie, eta zue piztie, eta hemen neotie, parrilla neotie, eta zuekin lanaiti, hori da gehiena gustatzatena. Garbantzuek lehenu daude egozita, orduan salda hori te deu gorde, gero garbantzuek hidrantauta euki alizeteko. Parrillia amarratzen importanti da, ze dana, menuda nahitea parrillati pasatzea, bakarriken ite deula behien, brasan gainien dana. Bai, ibiltzitugu tresna desberdine, koladoriek, sartaiek eta hola, horrek ematigu, horrek albietzigu, itie garbantzuek, azelgak, bainak, kalabazinek eta dana parrilla. Platera montauko deu, alde batetik dakeu parmentierra, toke kremoso, emate jona, beste alde batetik dauzkeu garbantzuek lehengo egozi, gero parrillati pasau, eta gero bere saldatan hidratatzea dituguna, eta gero bukaeran dakeu piztue, eondala denbora asko egurren gainenik. Eta batzatik hartu deu albaka, morie, kasu hontan, emango jola, kolori eta freskotasun. Eta gaur plater honek amarratzen bertzio gehiago badauzke, gaur adibidez menuen hau badao, baino garbantzun parte zebai baratzeko azelgak parrillan pasautare beste plater bada. Plater igualan beste bertzio bat. Bilek daude gaur menuen. Hau da, amarratz jatetxeko proiektue, hemen gure platera bukauta, etorri nahi dezenin gure menue jatea, eta honegin, eta aio. Haupa, ane, gora amarratz, eta haupa Zumaia, eta ze arrazoia, nola esan dune, amarratz, karramarrua, batzutan bideona harrapatzeko pixkatatzeak hain behar deula, gaur egun harrapatu ditun bideakin, eta, ai ama, ze gauza honak dituzuen, bertako gilia, dana txingarretan, hoi da pulamentua, jarraitu horrela, eta besarka batane, ikusiko gea. Bueno, gurian jarraitzeko, tomatia murriztuta dakau hemen, botako ez bertara, lehen da bizi perretxiko batzu bota behar ditut, eta honeire mamila atako aldiozu mamila o perretxikoa moztu, zen nahi jozu? Nik perretxikoak. Perretxikoa moztu, bale. Garbitu behar da horrena pixka, lokatzak enten bertzea, bale. Emango izut, behitu, Hemen, papeltxo bat emango izut. Bale. Eta, ingo deuna da, ese puntu bat jarriko jo. Ados. Eta, gehiagitza jo jarri behar, porque ez dela puskatu ditu zego papela. Aitonak harrapatzen zituen, perretxikoak etzean irakatsi nola bilatu, hori pena izango da beti. Nik katxiz la, mar. Baina bai esaten zuen, uretatik ez pasatzeko. Beste hauek esponja bezala dira, eta harrapatu ditu gura. Orduan hemen dakaen lokatz pixka eta bolak endu, aldan neurrin. Eta gero ja, laukitxotan ingo du, edo zunezun bezala. Ingo deuna da, bai, erdillakin nahikoa kasu, bale? Iruperretxiko eta iruperretxiko. Eta iruperretxikoetako txapela bat, politena, gorde ingo deu, gero esan deun xapletan jartzeko gainetikan, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta niko nahi mamila ateako jot. Eta aldi berian, jarraitu berdeu hemen, zukaldiaz gain, bingainei ematen. Zin izan da abesti bereziena, diska honetan? Jo, Oizaia da, esatia zela, aita, ama, ze maitezu gehiago. Claro, eske, nik komposatu ditudanez, zaila esatea. Baina, bueno, niretzako dantzaren iraultza, bada, ez dakit, nire barrenetik aterazan zerbait, nik neuk sentitzen edo bizi izan dudan zerbaitengatik, baina baita, lehen osan dudan, abazkenean emakume gehienok pasa degula noizbait, lotxa edo ez gehala usartu dantzatzera, beldurragatik, lotxagatik eta bai, niretzako segurenik hori da bereziana. Baina, bueno, guztiak ditu gustoko. Gizonezkoak ebai batzutan lotzatu itegea,
gehien bakerrina ondo moitu berdinean dagoela, Horietakotan... Bai, bai, bueno, gainera esaten da Bai, Euskal baina, bueno. Herrian ez dakigula dantzatzen, eta ez dakiz zer, baina... Bueno, nik uste arrazoi ezberdinengatik datorrela Baita ere, izan laike. lotxa hori. Ez, eta, edo, bueno, diskotekan edo tabernan zaudenean, zenbat emakumeri geratu zaie zerbait, ez? Gizonen bat hurbildu dala... Behar ez dan bezala. Hori da, Bai. hori da. Orduan, bueno, hortik dator ere. Dantzatzea, Vale. beldurrik gabe, lotxarik gabe, aske eta libre, eta munduko txoko guztietan, eta hori. Bai. Bikain eta bestetatikan, baten bat aipatzearen zertaz di joan, Badaukagu bat, nola izena dute adibidez. Il Dolce Farniente deitzen dana, italieraz da, Vale. Beti da kaso hor italiar tutsu Bai, hori, ez da? bai, hori, bueno. Aurrekoan ebazen eukan, ez da? Bai. Epala. Azkenean hori duela urte batzukan bizi izan nintzen, eta italiera ikasi nuen, bueno, niretzako Sizilia oso lurralde berezia da, eta nola baita aurreko diskarekin hildoa jarraitzeko ere, oraingo diskoan sartu dugu kanta bat euskaraz eta italieraz dena, hori Il Dolce Farniente. Vale, zera topatuko dugu bertan. Il Dolce Farniente da italieraz... Dolce, hori izen nahi du esan, zehazki? Bai, berez, da nolabait ez zerrez egitearen gozotasuna, ez? Gauza hona. Da, bai, italieraz dagoen esaera bat, asko erabiltzen dana, eta nik bereziki gustoko dakatze, bueno, pues badakigu azkenean, gaur egun, kesi kapitalismoak, produktibitateak, FOMOak ere, ez? Ezin degula ezer galdu, ezin degula... Pantaiak, une oro, beti Bai, behar gala. ekitaldiak, kontzertuak, Bai. futbol partidak, denetarik, eta inoiz ezin degula ezer galdu, beldur hori dakagula, eta niri ere kostatzen zait. Zure bola bizitzia, ez da? Bai, eta niri kostatzen zait, ez? Beti nabil gauza pilo bat egiten, eta leku batetik bestera ezin geldi egon, eta orduan, bada ere nire buruari oroitarazteko, gozatu berdegula, lasai belarretan botata, edo sofan botata, edo... Askotan gertatzen da abeslari olakoak seguru? Esaten dan bezala Casa Herrero Kutxio de Palo, zuek idatzi, zuek kontatu, eta geho, txak, zuek ere hanka hortxe sartu. A ber, nire kasuan bintzat, bai. Ja, inbadezua bestia ja zeo zergatik da, ez da? Bai, hau ere beste aldarrikapen bat da. Bai, ez da. Nolabait hori. Batzutan, ez dagoela ez egin behar, eta, ondo dagoela. Budi gabe. Ez... Hori nire bikotek Natalik askotan esate, jope, ze batea berda kalea beti egunero, gaina beha etxian gustatzen zaio, tia, jaieguna, lasai ez nago, etxen geldiu, eta emateu, ez bazea etxetik atea egun bat, eguna galdu ezura alperrikan, ez da? Bai. Eta, bueno, askotan, beste lasaitasun puntxu batekin bizitziare komeni zaigu, ez da? Zatezu, gaur hartuko etxian eoteko, familikin, deskantzatzeko eta lasai eoteko. Bai, bestela hori, eski badirudi produktiboak izan behar gehala. Eguzki jateatzen bada, ja ezin dezula geldiu etxian, edo ez askotan desiatzen, aberre kaitza tortzean, esateatzeko, ez da? Bai, eta egia esan hori, esaera hori asko gustatu zitzaidan, ezagutu nuenean, eta kanta nahiko automatikoki atera zitzaidan euskeraz eta italieraz mezu hori bidaltzeko, eta, bueno, Euskal Herrira eta Euskarara ere Il Dolce Farnienteren esanahia saiatzeko gurea egiten. Onda. Bestien bat, aipatuko zenun, o danak ezin dugu aipatu, jendeak entzunin behar du ere bai, ez da? Bueno, jendeago gonbidatu behar dugu entzutera, plataformetan dago, eta diskoa ere salgai daukagu, baina bai hitz egin nahiko nuke Hotza izeneko kantari buruz, Hotza konposatu nuen nik, bai, pixkat motel noa. Oso ondo zoaz. Nigatuko izu perretxiko hauek. Vale. Betu, hauek jungo zea puskatzen gero ora. Oie gaina garbitu dituzu, eta ni mostu ingoitu guai. Vale. Eta hauek mosteko, hau trompetas de la muerte ditzen dira, eta hartuko dituzu goitikan, eta tiratxo gateako dituzu horrela. Hauek ez dira garbitu behar? Bez, pasata daude, eta nahiko garbi daude. Vale, primera. Lokatzak jokiko bazu, esango nuen. Eta hau txapela gordeko du, lehen osen du nahiteko, bale? Oso ondo. Venga, momentxe, hau mosteko ditut, eta barroa. Ez dakik mostu indizu, zerrekin eginen. Kasai, Hotza izeneko abestiari buruz ari nintzen. Bueno, baita bakoitza kulertu dezala nahi duen moduan, edo inspiratzen dion moduan, baina badator, nolabait, nerabe baten bizipenetatik. Ze
galduta sentitzen garen 15-16 urte dauzkagunean, eta Bai. ze ez dakit ez gehala, osea, sentitzen degula jendeak ez gaituela ulertzen, eta bai, pixkat hortik Ez dira doa momentu guztia. errezenak egia esan gaina, usten dezu ondila intzeala, baina ondila dira, bestia gume ikuste dituzu, da momentu bat hola... Bai, gogorra da. Bai, Gogorra da, eta nik uste dut Kambio asko, Bai, nik uste gorputzan, dut bizitzan, nerabeekin ez lanpostutan, gehala, bai. ikasketak, eskola saldau, ez da? Bai, nik uste dut nerabeekin orobar oso zorrotzak gehala, eta eskuzabalagoak izan behar gehala. Ze denok izan gehan erabe, eta denok dakigu, zer nolako bizipenak dauden garai horietan, Ja, ez? baina triste da, geho bakoitzak teoria desberdina, ez da gogorrin behartzaio, gogorra izateko biara munian, eta baina azkenian, Ja. segun ze pertsonari dakan, igual itxitea, eta zapustitezu bere bizitza, ez da? Bai. Ez dakit, lagundu Bai. ez behintzat. Ez. Baina, bueno, eta kantak pixkat hortik eramaten gaitu. Hotza, hoztasun horretan bidea egitea eta bizitzan aurrera jarraitzea. Bikain, ze guztua, nago lehendabiziko ontsu hauekin, ze gauza txui ja, goxua, eharra. Usta zeit gaina behitu, behitu, zu proratu zu ontsu gordinik anola sekula. Bai, lagun batek Bai. entxaladan egiten zuen. Vale, behitu, eski horrela, ni aurrenengo ontsuak eta bai, lehendabiziko ontsuak ikustetenean mendian nola gelditzen ez aurrean, oi, ze gauza ona. Zapore aldatzen Claro. zaio izugarri. Gurdina egonda edo... Suabia dia, hola, Bai. Nik nahi gaitut horrela, kozinatuta ezta? baino. Ego gainetik bai jarriko jo gola gordinikan xabla batzu garrita. Beitu hemen ja perretxiko dazkau, perretxiko hauek bai botako iskiou, eta ingo deuna da ja hemen. Tomate bota eta murrizten utziko dugu. Murrizten, arroza bota baino lehenuo, hau dena ondo nahastu jarduta. Venga, hau listo, oie listo, eta ingo deuna da, beitu, tomatia moztuko du. Zuk hartuko zu hemen, tomate lehorra. Italian asko jatia tomate lehorrare bai, ez da? Beti, hemen aurkitzen ditudanean, beti erosten ditut. Pizzari botatzeko, entxaladari, bokatetan, Bai, ojatzezu gazta urdina, oietako bat, eta antxoia bat, ja, egiten zu kiston pintxua, ez erringade, Bai. Hori Luze gainegarri. edo karratutxoetan ere. Ba, nazuna, makiltxotan, venga, makiltxotan ingo dugu. Bilo berdiniteko. Holaxe, makiltxoakin da, listo. Bueno, eta kontzertuak, bai, esan dezu diska, plataformetan, ni pentsatzen zuzenekotan irrekitan egongo zehala ateratzeko diskakin, ez da? Bai, badakagu kontzerturen bat, gure sareetan partekatzen gabiltza eta webgunean ere, eta egia esan, gogotsu, diskoa zuzenean partekatzeko, ze kantek, kanta hauek nik bakarlari bezala ibiltzen nintzenean ere, kanta batzuk jo izan ditut, edo, sareetan partekatu nituen, eta orain azkenean kantek beste doinu batzuk edo beste soinu bat hartu dute, eta egia esan gogoz jendearen reakzioa ikusteko eta jendearekin partekatzeko aurrez aurre. Zemat jenden artean eseitzez ateta erabakitzen hori, porque askotan buru asko hobi izatea, baino segun zertako, ez da? Bai, segun zera baki mota. Hori batek esaten zuen, ez dakit honean torri zen, norbaitek beti abeslari batek bai esan zula, ez dakit nun baiten entzun nion, esan zuen abeslari bat irauten dula denbora asko talde baten, beak nahi du nahiten da honian. Danak ezin du nahi du nahin. Baina adibidez idazten duna, jartzen duna, ia esan, ostras, ez dakit, sukaldari buru bat bezala, ez da? Etorri berda taldea pixka eta atzetik gantzen, azten bazaizkizuek egin mareatzen, azkenian, jo, Niretzako da, nik taldean dauzkagun pertsonek asko dakite eta kantak izugarri aberastu dituzte, baina nik nire lerro gorriak ere batzuetan jartzen ditu. Jarri inbiardia bizitzan. Bai, orduan, hor da, azkenean adostasun batera iristeko saiakera hori egin dugu, eta, ni oso pozik nago emaitzarekin, eta jendeari gustatzen ari zaio, hortaz, pozik. Bikain. Bueno, launak, behitu hemen, ze sustantzia lagago hemen, bai, arroza egiteko, Utziko duguna hau dena ondo murrizten, ondo, bentsa pixa murrizten, lehortzen, gio esan duguna piperrautza soja botako dugu, arroza, lau vuelta eman, eta ia salda botako jo. Eta bitartean jungo da, kafel bagon. Ikusiko zuen, 100 kofiak ititu bertan, eta han badago artista bat asko zautzen duen, eta kafiaz asko dakina. Oaz ben bertara, eta guantxe gaude bueltan.
Kaixo Joseba, Honorio eta Ainoa gara, niri jasagutzen doztezue Try Coffee Roastersetik, baina gaurkoan Kafe El Vagonera ekarri zaituztet. Kafe El Vagon eskina egiten du Sierra de Handiarekin eta Duke de Wellington kalearekin, eta Lako auzoan kokatzen da. Kafetegiak 24 urte daramatza kafe ona zerbitzatzen eta baita bere janari goxoekin. Eta momentu hortatik joan da evoluzionatzen eta baita esperientzia astezinak partekatzen bereien kontsumitzaileekin. Kafe El Vagonen inspirazioa dator Euskal Nafar trenbidearen oroitzapenengatik, tren estutxo bat eta txikia zena eta horrela komunikazioa askartzen zijoan eta horti dator beraien inspirazioa, espazioa bagoi baten itxura du, bai kanpotik eta bai barrualdetik, bere dekorazioa ere maletekin, bileterekin eta horrekin tradizioa jarraitzen du eta beraien kontsumitzaile tren baten barruan daudela kafe on bat kontsumitzen, hori da transmititu nahi duena. Kafetegia kafetan espezializatua da, Try Coffee Roasterseko kafeak erabiltzen ditu eta baita ere te eta infusio aukera zabala dago ere, aukera horretan barne dugu, hau da, matcha latte, pink eta kurkuma latte, honek gaur egun asko ikusten direnak eta jende asko eskatzen dutena. Eta baita egunerokotasunean aurkitu aldituzu etxeko goxoak eta hainbat pintxo ezberdin etxean eginak ere. Kafe El Vagonen historia jakin eta gero, Honoriorekin goaz, berak espezialitateko kafe goxo bat egingo digu. Kafe jamaikar bat prestatuko dugu eta horretarako beharko duguna da kafe likorea, kafea eta nata. Eta gero dekoratuko dugu kanelarekin eta txokolate birutekin. Gaurkoan elaborazio jamaikar hau ondo datorkigu normalian atzaldetan edo gabetan hartzeko, edari goxoa, baina baita digestiboa da. Eta azkenean tradizioz geldatu da Kafe El Vagonen edari bat goxoa eta baita kafe zaporearekin eta baita atzalde eta gaba parte hortan oso ondo sentiarazten duen edari badelako. Honetaz gain, topatu ditugu kafe espezialak, ezberdinak, bai alkoholakin edo alkoholik gabeko kafeak non disfrutatu alduzuen kafe goxo bat, kafe zaporearekin, baina baita beste zapore ezberdinekin ere. Eta amaitzeko nata. Erabiltzen gabiltzan kafe hau Try Coffee Roastersetik dator, gure fruta freska kafea da, arabika aleak dira eta honek ematen dio elaborazioari identitate punto bat eta baita zapore ikusgarri bat. Eta marrazki baterekin bukatuko dugu zizne baten itxurakoa. Kafearen mundua asko evoluzionatu du eta gero eta gehiago kontsumitzaileek eskatzen digu gure kafeak marrazkia edukitzea eta hori balore gehiago ematen dio elaborazioari eta baita kontsumitzailea asko eskertzen du. Hemen daukagu gure kafe jamaikarra, baina Kafe El Vagonen hainbat kafe espezial ere aurkitu alditzakezu. Konbidatzen zaituztegu Kafe El Vagonera etortzen eta gurekin bidaiatzen. Agur! Agur! Aupa, bikote eta gora ondo indako gauzak. Ez alda erra, no baita gote zen kafe bat funtzamentuak ininteizu nieta, alde erra daka egia zan. Mila esker, jarraituelako gauza goxokiten eta gudan noi goxatu arazten. Bueno, eta gurian jarraitzeko, beitu hemen, Marina eta Bilokin deun hemen, eski honekin, ez dakit, kaneloi batzu betetzeko, lasaina bat iteko, arrautza prekitu baten ondon jartzeko, earra indeuna. Gaur erabiliko dugu hau, arroza iteko. Eta arroza iteko, Marina botako jot, pixka piperrautza, soja, arroza, lau huelta eman, eta ja saldakin nijoa bertara, bale? Zerpena telebistetara ez dela usaia iristen, Bai, egia esan. Ze gauza jarra. Bueno, Marina, irrikitan gaude zuri bai entzuteko. Ze abestuko iguzu?
Abestuko dut, lehen aipatu dudana, Il Dolce Far Niente, ze aurrekoan egon ginenean, taldekidekin Iñaki eta Iñakirekin egon nintzela, anime perdute jo genuenez, euskeraz eta italieraz, bueno, tradizio bihurtu dadila, onatortzen naizen bakoitzean, euskaraz eta italieraz da bestea, eta Il Dolce Far Niente, joko dut. Tutto bene bambino. Bambino no, bambino mutila da. Bai. A ver, nola da, ondo esateko. Bambina, baina, bueno, ragazza. Tutto bene ragazza. Ale. Hori frantzez izango zan, ez da. Bueno, ekina ez unian, irrikitan gaude, Marina. Primerari. Lasai, bizitzen ez banaiz zer da bizitze hutsa, kanpotik igarri egiten da lokiko zaina lehertzea erduzula. Zaunka, urduri zaunka plazera dena aztuta, aldarrikatu nahi dut ez ere egitearen gozotasuna. Voy yo soltanto aria, godere il presente, amare, ballare con il dolce far niente. Sorrido nel cuore, le labbra, il ventre, mentre tu vai veloce io faccio pausa sentendo ogni odore con il dolce far niente. Gaixo, gizarte gaixo onio besate agur, aspaldi barneratu dugu ideia beraz zoriona gaiur. Zaindu, elkarri zaindu buruak aske aldakak hainbeste, hedonismo ardatz, zertarako izango zatzeko ez bada. Voy yo soltanto aria, godere il presente, amare, ballare con il dolce far niente. Sorrido nel cuore, le labbra, la mente, mentre tu vai veloce io faccio pausa sentendo ogni colore con il dolce far niente. Il dolce far niente, il dolce fare niente. Ona, Marina, ze ahots goxua eta ze ondo esten dezun. Eskerrik asko, Joseba. Jore, bai, ze ondo dena. Eskerrik asko, orea handi bat izan da, zuri hemen entzutia. Gauza, falta zaigu hemen, gaurko arrez eta platera-ratzeko arrozein inbiart zaigu. Osea, que arrozeit janean, guantxe gaude, minutu tardin, hau platerarat. Bueno, nola krematu deuna, krematu ez, zeatik horrek urina beharko zu, nola indeun arroz kaldoso ditzen dana. Eta hemen ingo deuna da, hemen zerbitzatu. Hor, hasieran utzi salda soberan, pixkat. Baina gero botatzen, dana botaio eta azkenian. Zu, arroza salia altzea. Oso. Oso, Oso. Bai, Arroz bai. ona gauza erra da egia. Bai, arroza, eski gainera kultura guztietan dago, ja ez, eta... Hola, pulamentu egin da honian, Hombre, arrotxu Bai. ila tomatea eta arrautzakin, bai, Bai. Bueno, hemen txegoen jarriko xio, perretxik hauek, esan dezulare bai, gustatzen eskirzula hola gordinikan. Zeitzura. Ontsuan txapela, eta amaitzeko prestatu deun perexil olio hau botako dio. Joseba, ni gero etxean saiatzen baldin bana izorrelako gauzak egiten, Bai? ez aizigitain ondo gehatzen, Benetan? Bai, jarriko nuke bakoitzalde batera edo euskalo. Ez, hombre, nire gitarra usteten nian entzait batez errondo lehatzen, hemen bakoitza berian. Hori da. Ez, baino, aurrenengoan igual etzaizuatako, baino, Marina, behin da berri ziten bazu, Saiatzea. ateakoa ez? bai edo, bai, nio Oso jende ondo. izaten, nik lasaina ez dakititen, karo, behin indezu eta etzaizu atea. Hirugarrenean igual Bizikletan ibiltzea bezala Hori da, o danian bezala. Behin da berri zinezkeo, gio nahi gabe ateatzea. Bueno, hemen dagazue gaurko arroza, eta Marina, mi esker retortzegatik, Zuri, Joseba. mi esker
guri olako kantu polita egiteagatik, bueno, gutan hoi, eta jarraitu goxatzen, eta asko. urrengo kontzertuak sare sozialetan Bai, nola sare topatuko sozialetan, dugu. Instagramen Aria Musika gea, webgunean ere ariamusika.com, eta plataformetan entzun daitezke abestiak, diskoa eskuratu ere fisikoki, osea, que, bueno, irrikan jendearekin partekatzeko. Eskerrik asko, Marina, eta zuei ere bai hor egoteagatikan. Egun una izan lagunak. Aio! Agur!